Goizeko 10 inguruan hasi da operazioa Auzitegi Nazionaleko Eloi Belasko epailearen eta fiskaltzaren aginduz. Herrirak 4 lurraldeetan dituen egoitzetan sartu da Guardia Zibila. Hernanikoan 12 pertsona zeuden bilduta. Ministerioaren esanetan zuzendaritza nazionalaren batzarra egiten ari ziren. Haietako 2 irteten utzi diete, beste 10 barruan dira. Tartean Jon Garai bozeramailetako bat. Horiez gainera, beste 5 pertsona atxilotu dituzte Gipuzkoan eta bana Bizkaian, Araban eta Nafarroan 18 guztira. Bilboko egoitzara ezker abertzaleko hainbat kide joan dira goizean, Jone Goirizelaia besteak beste, operazioaren berri jakin nahian. Hasieran ez diote sartzen utzi, baina ondoren lortu du baimena egoitzara sartzeko. Herriraren egoitza areatzan dago Eusko Alkartasunaren egoitzaren azpian hain zuzen, eta lehen momentuan Guardia Zibila alderdi politiko horren egoitzan sartu da. Iruñeko bulegoan, uharten atxilotu duten kidea bertan dela ari dira egiten miaketa. Barne ministerioak dio herrira amnistiaren aldeko gestoren eta askatasuna plataformaren ondorengoa dela, eta horrez gainera etaren gertukoa. Bi talde horiek legez kanporatu zituzten etaren tresnak zirelakoan, eta ministerioak dio herrirak hartu duela lekukoa. Izan ere, udan izan diren presoen omenaldiak antolatzea leporatzen diote. Eta goraipatu eta biktimak humilatu diren ekitaldiak ministerioaren oharrak dioenez. Biktimen elkarteen salaketak izan dituzten ekitaldiak. Atxiloketez gainera, epaileak sare sozialetako 150 perfiletik gora ixtea agindu du. Baita 28 web horri ere eta bankuetako kontuak blokeatu ditu.